Ongi etorri ingeniaritzaren oinarri matematikoak OpenCourseware ikastarora. Ikastaroko gidan dituzu eskuragarri aurkezpen honen edukin guztiak. Hona hemen ikastaroaren irakasleon izenak, baina hartu kontuan, EHUko matematika aplikatua saileko hainbat irakaslek hartu dutela parte materialen ekoizpenean. Ikastaroa nagusiki dago zuzenduta ingeniaritzako lehen mailako ikasleei, batez ere kalkulu edo algebra esparruetan gabezia handia dutenei. Baita ere, maila baliokideko beste ikasketak egiten ari denari. Helburu nagusia, ingeniaritza ikasteko kalkulu eta algebrako hainbat arlotan oinarri sendoa izatea da, baita ere autoikaskuntzarako trebetasuna hobetzea. Ikastaroa, 10 ezagutza bloketan banatzen da. Bakoitzean, azalpen materiala aurkituko duzu, bideo edo testu formatuan, baita pausuz pausu ebatzitako ariketa praktikoak. Autoebaluazioa egiteko 45 minutuko bi proba egingo dira, ikastaroaren hasieran eta amaieran. Hona hemen aipaturiko ezagutza blokeak, 5 kalkulukoak, beste 5 algebrakoak. Ikastaroaren hasieran, hasierako testa egingo da, bakoitzak bere gabezi nagusiak zein arlotan duen identifikatzeko. Gero, bloke bakoitza independenteki landu daiteke, azalpen materialekin eta ariketak landuz. Ikastaroaren amaieran, amaierako azterketa egingo da, jakiteko ea helburuak lortu diren. Proposatzen dugun planifikazioaren arabera, 9 astetan egin daiteke ikastaroa. Astero 5 pasei ordu dedikatuz. Blokeak independenteak direnez, gomendatzen dugu hoberen menperatzen dituzunekin hastea, hasierako proban lorturiko emaitzen arabera. Zorte on eta aurrera!